Emakundeko zuzendariarena Izaskun Landaida Andrea, egunon. Egunon. Baduzu zuk erantzunik galdera nagusi horretarako zenbateraino da kontatzen ari garen hau lehen bazen errealitate bat, orain azalera ateratzen ari dena, edota beste iritzi hori ere badago horren parean, sexu askatasunaren kontrako delituek gora egin dutela. Bueno, aditu guztiak esaten dute, ezagutzen duguna arazoaren zati bat dela. Ez dela dana salatzen. Eta ezagutzen duguna, edo arazoa ezagutzen dugun baino sakonagoa dala, ez? Beraz, gertatzen ari dana neurri handi baten azaleratze prozesu horren isla dala esango nuke, ez? Kontuan hartu behar dugu baita ere, orain dela 15-20 urte, hau arlo pribatuan kudeatzen zen arazo bat zala, zorionez eta egin den lanari esker, arlo publikoko edo arazo publiko bat izatera pasatu dela, eta hau oso garrantzitsua izan da, ezta? Eta, zentzu horretan, sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoen heinean, noski gure lana horrelako egoerak ekiditea da. Baina, tamalez ematen badira, sortu behar duguna da konfiantzazko giro batez, eta erasotuak diren emakume horiek salatzera ausartzea eta salaketa hori jartzea, ez? Eta horretan ari gara. Beraz, nik esango nuke, beti eman den realitate bat dala hau, naiz eta momentu baten edo garai baten arlo pribatuan geratzen ziren, ez? Pribatutik publikora egin du salto, agian irakurketa horrek balioko luke orokorrean ez da sexu eraso edo sexu gehiegikerien salaketei buruz edo salaketen balorazio bat egiteko, baina taldekako sexu erasoi buruz galdetzen badizut, kasu horretan ere bai, fenomeno hori ez da berria, zuek dituzuen datu edo pertzepzioek diote lehen ere gertatzen zirela eta orain salatu egiten direla? Begira, nik uste dut, Iruñan gertatutakoaren ostean, arazoaren beste errealitate bat edo errealitatearen arpegia ikustarazi dela, ez? Hau, lehen ere gertatzen zen fenomeno bat esan, baina, emakumeek ez ziren salatzera ausartzen, ez? Edozein kasutan nik bai uste dut, sexu heziketan, gazten sexu heziketan aldaketa bat egon dela, eta hor pornografiak gero eta indar handiagoa hartzen ari da, ez? Eta gure gaztetxoek oso txikiak direnetik pornografia dute hor oso gertu, eta hor gertzen diren harremanak poterean oinarrituta daude, emakumen kontrako indarkeria agerian gertatzen da. Beraz, arrazo horrengatik nik uste dut, inoiz baino beharrezkoa dela gazteekin gai hauei buruz berba egitea, tresnak ematea, bereizteko zer dan berdintasuna, zer ez? Baina ez bakarrik, hau gertatzen da ez bakarrik pornografiaren eraginagatik, baizik eta badaude beste tresna batzuk, adibidez iragarkiak edo ikusentzunezko erraminta desberdinen bitartez, emakumen kosifikazioa naturalizatzen ari da, eta hori dago oinarrian, ez? Eta, berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitu behar dugu horrelako egoerak ekiditeko. Gurekin aritu diren adituak ere gizarte arrazoiak aipatu dituzte, eta hildo horretan hezkuntzarekin lotu dute beraiek ere arrazoiaren muina. Gertatzen dana, orain momentu honetan gertatzen ari dana, manada ero taldeka egiten duten erasoak, emakumenganako erasoak, pentsatzen dugu edo behintzat adituek esaten digutenez, pornografiak oso eragin handia dakala momentu honetan, eta gazteek eta nerabeek eta sexo mundura ero sartzen dira pornografiaren bidez, momentu honetan konsumitzen ari da asko,
Eta orduan pentsatzen dugu horrek eragin handia izango duela halako situazioetan. Gaur egunien ez dago heziketa sexual empatikorik. Hori da nik uste dut gure sistema eta sistema edukatiboarena bakarrik baizik eta sistema oroarena, orokorrarena erronka handi bat. Ez dago heziketa empatikorik, heziketa sexual edo heziketa afektibo empatikorik. Heziketa hutsune hori batez ere nerabezaro aurretik pornografiaz betetzen da asko eta asko. Kontuan izan behar dugu nolako plataformak ero web horrizak, bertan ikusten dugu zela, izugarrizko akrobazia batetik, bestetik baitzabe itzelezko gehiagikerizak eta hainbat astakeri. Eta hori da, batez ere, gaur egunean, nerabezaroan aurretik, aurrea doazen eskamutilen abiapuntu bakarra eziketa kakotxa artian beti ez da. Beste aspektu bat litzateke, gure gizarte konsumista honetan, sexualidadea ere konsumo bat bihurtu dela. Eta konsumo objektu bat bihurtzen da neurrian sexualidadea eta batez ere emakumea, ze pasaten da, konsumitzen duguna azken finean erosi hartu egiten dugula ez da. Hartu, gaitasuna afektiboarik ez dagoenean, indarrez ere kasu askotan ikusten ari garenez. Eta berriz ere, empatia hitza azaldu da, Izaskun. Hori da ez, argi dago gazten sozializazioan zerikusia duten eragile guztiek adi egon behar garela, azken finean inguruan ikusten dutena da erreproduzitzen dutena, eraikitzen ari dira eta horrezegatik esan dut beharrezkoak direla tresnak eta beharrezkoa dela gazteekin gai hauei buruz berba egitea, bereiztu dezaten ez, zer dan jarrera berdinzale bat eta zerrez, eta ulertu dezaten harremanak autonomian, berdintasunean, askatasunean oinarrituta egon behar direla. Zuk iragarkiak aipatu dituzu, eskolan fokoa edo eskolan bakarrik fokoa jarri ez dezagun, adibidez ikusentzunezkoekin ere informazio hori eta irudi horiek zabaltzen dira. Sakelekoak, tresna erabiliak oso gazteen artean, hor ez dakit mugarik ezari barroteliteken, edo hortik ere ikusten duzuzuk esku hartzeko bide bat? Kontuan hartu behar dira tresna hauek ez da, kontuan izan da gainera gazteen artean asko erabiltzen direla, ez? Beraz, horrezegatik aipatu dut, ezin izango ditugu jasotzen dituzten mezu guzti horiek kontrolatu ez da? Hori da, baina tresnak ematen badizkiegu, ordun bereizten jakingo dute eta nahi duguna da, batez ere eta guk bultzatzen ditugun programen bitartez, adibidez beldurbarik programen bitartez, eurek aldaketaren eragile bihurtzea, ez? Eta inguruan beste eredu batzuk planteatzea eta esan dodan bezala programa honen bitartez, hau posible dela ikusi dugu eta horrezegatik jarraitzen dugu alde batetik nesken alduntzea bultzatzen eta bestetik mutilekaz indarrean dauden maskulinitate eredu horiek zalantzan jartzen, beste eredu batzuk planteatzen, esan dodan bezala batzuk eta besteak euren inguruko aldaketarako eragile bihurtuz, ez? Kepa Torrealdaeak, Ana Mozosek eta zuk zeuk ere azpimarratu duzue pornografiaz gazteek egiten duten, gizonezko gazteek egiten duten kontsumoa. Hildo horretan, hainbat adituk gomendatu du pornografia eskolan sartu behar dela, filtro egokiak jartzen irakasteko gazteei. Horren aldeko da Emakunde? Nik uste dut heziketa sexual sakona eta ona landu behar dela, ez bakarrik eskoletan, baizik eta etxeetan, eta ariketa hori ez dugu nik uste dut orokorrean egiten. Uste dut hori besteengan usten dugula, besteen esku, eta benetan esan dodan guztiagatik, sakonki landu behar den zerbait heziketa sexual hori da, eta heziketa sexual hori sakonki lantzen ari zarenean gazteekin,
jakin badakigun eurek erabiltzen dituzten tresnen artean badagoela pornografia, horren hausnarketa kritiko bat egin beharko da, ez? Ikus dezaten, hor planteatzen direzen harremanak ez direla berdintasunean oinarrituak eta ez direla bilatzen ditugun harreman parekideak, ez? Eta dagokizunetik zuk egin duzu erarretako gomendiorik Eusko Jaurlaritzan, hezkuntza sailan adibidez, tresna horiek baliatu behar direla buelta eman eta behar dan bezalako mezu bat emateko? Bueno, nik dinot heziketa sexualean jarri behar dela indarra eta heziketa sexual sakon bat egin behar dela, ez? Eta hor, adituak aipatu dauen, sexua empatiarekin lotu, hainbat gai sakonean landu behar dira gazteekin, ez? Baina esaten dodana da, eurek hori edo tresna hoiek edo sare sozialen bitartez edo agertzen diren tresnak erabiltzen badira, hoiek ere hausnartu beharko direla. Udaran izaten dira festa giro inguruetan, sexu salaketa asko edo behintzat kontatzen da berezeki ukituekin, salaketa gehiago eta gertaera gehiago daudela. Eta udaronetan jakin dugu, eta gian iritsiko zitzaizun zuri ere, hainbat herrietan atez-ateko autobus zerbitzu ez gain, ari direla ekimen berri batzuk jartzen neska gaztei etxera laguntzeko taldeen bitartez. Zerrenda oso luzea da, Astigarraga, Santurtzi, Astea, hainbat herrietatik iritsi zaigu, era horretako ekimenen berria. Ez dakit nola baloratzen duzunzuk, eta honek kontrako mezu bat izan ote dezaken beldurraren, arriskuaren, mezu hori zabaltzen ari ote zaien neska gaztei? Bueno, kasu askotan, neurri horiek neskak eurek edo emakumeak eskatuta dira, ez? Baina edozein kasutan, nik maiganean jarriko nuke, bere garaian, 2016 urtean, aurkeztu genuen ikerketa batez. Kalean irea da, eta azterketa egiten zen neska eta mutilekin, ez? Eta ikusten zen, neskak beldurrean sozializatuak direla, eta beldurra dela patriarkatuak erabiltzen dauen tresna bat, emakumeak askatasunez ez mugitzeko, ez? Eta hori, txikitatik barneratzen dute neskak, espazio publikoa, arriskutsu moduan ikusten dute, eta ikerketa horretan esaten zen, beldur hori, gero eta handiagoa zela nesken, kasuan, handitzen joaten zirenean, eta mutilen kasuan, beldur horrek bera egiten zuela, ez? Beraz, egia da, hor dagoela arazoa, ezin dugu, izkutuan utzi, ezin datuak eta errealitatearen egoera ikustarazi behar dugu, baina beste alde batetik, ezin dugu bildur hori edo sensazio hori areagotu eta, zentzu horretan, oreka, ez? Bilatu behar da. Eta nola egiten da hori? Egiten da, uste dut beldur barik programaren bitartez adibidez planteatzen duguna lantzen, ez? Alde batetik, emakumen alduntze hori bultzatuz, eta beste alde batetik, mutikoekin lan eginda, esan dodan bezala, maskulinitate edo indarren dauden maskulinitate eredu horiek baztertuz, beste aukera batzuk planteatuz, eta aldaketarako eragile bihurtuz. Ezin dugu ahaztu, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, erroan berdintasun eza dagoela, eta berdintasun eza hori konpontzen lan egin behar dugula. Eta hau, eraldaketa bat ez, honek eraldaketa bat behar du. Eta honek hainbat ari mutur ditu, eta bat adar, ez da lantzeko. Udabetean gaude festa giroan esan dugu, ez dakit zemezurekin amaitu nahi duzun, zemezu eman nahi diozun, gizonezkoei gaztei eta emakumei? Nik esango nuke
jaiak ondo pasatzeko antolatuta daudela, baina mugak dituztela eta muga hori errespetua dela. Errespetua izan behar dela nagusi jaigiroan, eta hau jaigiro honetan edo jaietan berdintasuna eta sexu erasoak ekiditeko, hori danok jarrera aktibo bat aurrera eraman behar dugula, eta neurri handi baten implikazio hori eta jarrera aktiboa berdintasunean oinarritutako jaiak guztion artean lortzeko. Izaskun Landaida, Emakundeko zuzendaria, eskerrik askotan nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei.